Oheratutako pertsonan nola arindu dezakegu presioa gorputz jarrera aldaketen bidez? Pertsona bat gure zaintzapean dugunean, gorputz jarrera egokia duela ziurtatu behar dugu, eta 2 orduz behin aldatu, presio ultzerarik ez agertzeko. Pertsona mugitzeko gai bada, mugimendu gehienak ahal den neurrian bere kabuz egitera animatu behar dugu. 3 gorputz jarrera erabil daitezke, ahoz gora, alboz edo auzpez. Azken hori ez da gomendagarria eta medikuaren baimena behar du. Pertsona ahoz gora jartzeko, besoak gorputzarekiko paraleloan eta pizka bat bananduta jarriko ditugu. Hankak ere bananduta egongo dira, eta burko bat jarriko dugu oinazpien eta ohearen amaieraren artean, ohe oinik badu. Beste burko bat jarriko dugu zangozagarraren azpian, orpoak airean utzita, zonaren presioa arintzeko. Pertsona alboz jartzeko, biratu nahi dugun ohearen alboan jarriko gara. Gugandik hurbilen dagoen besoa pizka bat bananduko dugu, urrunen dagoen hanka tolestuko dugu, eta alde horretako besoa sabelaldean bermatuko dugu. Biratzeko, aldakatik eta sorbalda urrunetik tira egingo dugu aldi berean. Burua eta lepoa burkoan bermatuta dagoela ziurtatu behar da. Gorantz doan besoaren azpian kusin bat jarriz eta azpian geratzen den sorbalda ateraz. Ondoren, burko bat erabiliko dugu bizkarrean, falka gisa, gorputza atzerantz ez erortzeko. Hankak erditolestuta egon behar dira, eta kusin bat jarri behar da hanken artean. Badira presio eremuak arintzen laguntzen duten koltsoiak, baina ez dituzte jarrera aldaketak ordezten. Postura aldaketa bakoitza aprobetxatuz, olio espezifikoak aplikatuko ditugu, orpoetan eta hezur irtenguneetan. Orpo babesak jarriko ditugu oinetan eta galtzerdi batzuekin helduko diegu. Gorputzaren gainerakoan berdin jokatuko dugu, olioa emanez, hezur irtenguneetan eta krema hidratatzailea gainerakoetan. Garrantzitsua, larruazalean alteraziorik ikusiz gero, jakinarazi erreferentziazko osasun profesionalari.